Eta hoizera, uste dut, egunero edo sarritan... Bai, ez dira, 2 atostera bai, hoizera bai. Zema kilometro inguru da, esango dira? Deuna doke trabagotik kriston repetxu duela, kriston aldapi duela, hori da. Hori Auspoitik? Bai, Auspoitiko, bai. Eta gero, eskelo, nire lehenko itina joan ikamen poligono onda, lehenko juten nintzen, arte eta germitia odorgo izen, eta gara ikin haituen seriek. Eta gero hasi nintzen boi hamen poligonoen bueltak lehuen. Eta mediku batek izan guztaren ja, ogain ebala beti gora. Belaunek eta kitxia sufritzen ebala da, beti bat, hasi nintzen oizera juten. Oizera juten nintzen askotan. Egun erritza dago askotan. Bai. Eta langak ustot zure urduritasuna baretu behin ebala, ezta? Bai, asko. Hobez itolarriarekin da isartu egiten ezin? Nik ansiedadi eta horrek eusok, eta nik ansiedadi horrek eusok. Nik ansiedadi edo entzuti bai, eta depresinio bat ansiedadi ez da bizter, baina oin jaustuna kontuen, nik harri gautzen marka bat neuken nien, txapliketa bat neuken nien, nik aurreko egunetan, iauten itzuan lorik inosin. Esnatu nintzen gabi, itolarraxe, hostia, ezin lorikin. Hori frakasuan bildurre, kriston bildurre. Eta, gaztetan hartutu nengoan iru, da etxetan itxekula hastu. Iru urte batean, iru kintopeko txapelketetan, irutan azkeneko puntan gehatzie, eta gero ia behin txapela jantzine bani, eta joku ire bazi, eta marka bat oine banien, izentxu hartu ne bani, baina daukan mido frakaso esaten dena. Eta orduan gabetan pasatzen joan oso bezki. Eta Pedro igerrik egustan, etorrik ezuan. Igultomeka jokatu bierre txapelketiro rekorra, kriston rekorra igul, da bezpean tortu zuen Pedro, bum, Pedro. Eta horatzen, txaurri jarri, bisok, eta besti, eta handik emendi, taka, jota zartze guztan buruen, bintzen inoan, como Dios. Eta gabien loitien egon, jota perfecto. Jodetu. Psikologo bat emon.